Kaixo, Kepa! Kaixo, Eugeni, Zer modu? oso ondo berua da gaur, Begoa. leihoa zabalik eta airea sartzen, Sekulako begoa dugu. bai. Eta oraindik ez gara uztailera heldu. Baite jakin zer egingo duen uztaila eta bostuan. Aixe, beldurtuta gaude pixka bat. Kepa, Bilbokoa zara. Bueno, Bilbokoa edo zehatzago Begoñakoa. Begoñakoa zara. Bai. Eta informatika ikasi zenuen, Ikasi nuen informatika, fisika ikasi nuen Leioan, eta azkeneko 2 urtetan fisikako espezialitatea izan zen informatika, automatika, elektronika. Gustatzen zitzaidan gauza praktikoak egitea eta horregatik erabaki nuen. Zergatik aukeratu zenuen fisika? Ondo nota onak ateratzen dituen, gustatzen zitzaidan, eta nire aitak eta amak ez zuten inongo titulazio universitariorik, baina oso inteligentia ziren, estudio primarioak egin zituzten bakarrik, eta baina buruan beti zegoen gauzak nola dabiltzan. Eta etxean zerbait apurtzen bazan, zabaldu, saiatu konpontzen, eta hori. Eta saiatu konpontze hori egiteko, fisikak ematen dizkizu pista asko. Gauzak nola dabiltzan, eta bar, eta hori. Gurasuak titulu universitarioak ez, ikasteko aukerarik ez zuten izan. Baina bai transmititu zuten gauzak ulertzeko, eta gauzak gaizki dabiltzenean konpontzeko zen hori ez. Eta nik hori hartuta, eta nik haiei esker aukera izan nuen unibertsitatean ikasteko. Eta aukeran gauza asko eduki nituen, zer aukeratzeko, baina azkenean fisika ikasi nuen, eta oso ondo pasa nuen ikasten, eta gero. Fisikatik informatikan espezializatu zinen. Informatikan ere gauza pila bat deskubrituko zenituen, Noski. Eta dago gero, niretzat oso politia da programatzea. Niretzat ere bai. Bai, programatzen duzu? Dakar webgunean 24 orduko telebista bat. Badakitela berdina zuk hitz egin duten duzu programak egiteaz, baina nik emisioak eta programatzen duzu 24 orduetan zer jarriz 20 ordutan. Informatika berez badago fakultatean emakume bat oso interesantea, Edurne, horrek esaten du gauza bada informatika, baina gehiago da pentsamendu konputazionala. Orduan, ikustea gauzak, eta hori antropologia da nonbait, da bizitzari begira nola jartzen zaren. Orduan, saiatzea ulertzen, eta saiatzen, informatikan egiten dugun bezala, programa bat analizatzen duzu. Egin behar da programa bat, baina ezer idatzi baino lehenago ondo pentsatu behar duzu. Zer edukiko dut, zein izango dira nik edukiko ditudan datuak, eta datu horiekin zer lortu nahi behar dut. Hori, analizia hori egiteko aukera, hurbilketa oso importantea da, pentsamendu konputazionala, eta gero ikusi, datu honetatik lortu behar ditudan emaitzetara ailegatzeko, ze pausok eman behar ditut, nola lortuko ditut. Hori da programa azken batean. Eta pauso egin, definitu zer egin behar da, eta hori gustatzen zait.
eta gustau baino gehiago. Programa bat Bai. egiten duzunean, eta bukaeran emaitzak ateratzen badira zuk nahi zenituen bezala, hori personalki oso polita da. Nik atako dizun, zu esperientzia asko daukazu mundu honetan, hasi zinenetik gaur egun arte gauzak aldatu egin dira, eboluzio bat egon da, eta orain daukagu hainbat politika, bai inteligentzia artifiziala, bai ChatGPT-a, eta nik beti esaten dut, ordenagailu bat ez da pertsona bat, eta nire ustez bihurtzen ari gara izaki bat ordenagailua. Zer iritzi duzu horren inguruan? Bueno, esan duzun bezala, azken 4-5 urteetan egon dira aldaketak kualitatiboki oso fuerteak. Nik urteetan ibili naiz ikerketa egiten itzulpen automatikoarekin. Izataldean, gauza programa diferenteak egin dituzte, euskararekin aritzeko laguntza ematen dutenak, baina nik bereziki ibili naiz itzulpen automatikoan azkeneko 20 urtetan. Eta nik enuen uste hau ikusiko genuela. Hau ikusiko genuenik, enuen ikusten. Orain dela 10 urte esaten badidazu egongo direla sistema automatikoak, programa automatikoak itzuliko zutela gaur egunean itzultzen duten bezala, eta nik esango nuke ez da posible. Hori ez da posible, hori ez dugu ikusten, eta lagunei esaten dira. Nik zutan jarriko nuke eskua orain dela 10 urte, jarri nukeen eskua, esateko, hori ez dela posible hain nona izatea, baina hemen dago. Eta asko gustatzen zait, asko erabiltzen dut gainera. Asko, nik gaur egunean, egunero esango nuke, nik itzultzen dudala gauza baterako edo besterako sistema horiekin, gainera euskara dabil, euskara gaztelania, euskara katalana, asko erabiltzen dut ere Wikipedian, katalanetik itzuli artikuluak euskarara, frantsesa, inglesa, da gauza niretzat pentsa ezina, orain dela 10 urte. Eta hor dago, ondo dabil, eta horrek esan nahi du, aukera polita dauzkagu euskararako. Euskara bultzatzeko tresna importante izan daiteke. Baina, ze funtzio izan beharko luke itzultzaile batek, zergatik iristen da momentu bat, nik ikusten dut ikastetxetan itzultzailea denetako erabiltzen da. Baina ez da perfektua. Ez da perfektua. Hobea noa. Eta itzultzailea dago beste gauza bat, eta da gauza bada testu bat egitea, zu kontatu nahi duzu zerbait. Egin dezakezu testu bat, baina berdin helburu bera lortu dezakezu 3, 4, 5 testu diferenteekin. Guztiak dira euskarazko testuak, baina batzuk dira ulertzeko errezagoak. Beste batzuk izan daitezke gehiago motibatzen dute. Irakurtzen duenari harrapatzen diote. Aixo, interesantea da. Segi, kontatuko dizu askoz gauza polita. Hori makina batek badaki egiten? Ez dut uste. Giza itzultzaileak dauka beste intuizio bat. Itzultzen du, lortzen du, makinak lortzen du testu bat, euskararen itxura daukana. Eta beste alde batetik batzutan sartzen ditu, hankasartze, oso nabarmenak. Osea, testuaren musika, testuaren itxura eta irakurketa
euskara da, polita, baina batzutan zenbaki bat jartzen dizu guztiz alderantziz. Eta batzutan nahi gabe lako sistemek sortzen dute txisteak. Hankasartzen abarmenak. Eta persona bat behar da, hori begiratzeko. Eta persona bat behar da, batzutan sistema automatikoak egiten duen itzulpena, ez da erakargarria, edo ez da oso irakurgarria, personaren intuizioak lortu dezake hizkuntza erakargarriago bat, eta hori oso importantea da. Adibidez, Susenen kasuan, nolakoa izan da guzti hau hobekuntza lana prozesua? Zuzen da gure bizitzan iza taldean oso lan emankorra eta polita, oso pozik egon gara. Eta historikoki ikus daiteke hori, oso momentu urte oso konkretuetan azaltzen gara gu hori informatikarekin euskara lantzera, eta oso importantea da gu lanean hasi ginean euskara batua definituta zegoela. Euskara batua definitzen da 1978an. Eta gu hasten gara lanean ordenadoreekin eta euskararekin hizkuntzalaritza konputazional edo hizkuntza teknologian 80an. Ordurako batua, lexikoa eta morfologia ondo definituta daude. Ez da gauza bat guk asmatu behar duguna. Definituta dago. Eta orduan, definituta dagoenean, guk hor jarri diren arauak eta onartu diren hitz bakoitzaren entzat onartu dan forma jartzen dugu programa batean eta egiten dugu zuzentzaile ortografikoa. Oso importantea da momentu historikoa. Hori izan momentua hori egiteko. Errestasun handia. Eta orduan, hori egin genuen guk, eta orduan, programa informatikoak laguntza handia eman zuen euskararen normalizazio prozesuari. Garai hartan, duda asko geneuzkan danok. Jende asko euskalduna zan, baina etzekien ondo idazten batuaz. Nola esan behar da, iritsi, teisarekin, ts edo tz, duda horiek oso zabalduta zeuden. Eta horrek egiten zuen, jendeak euskaraz idazteko nagia sentitzea, ez? Hasten zara euskaraz eta ez dakizun nodan. Zuzen programak horretan laguntzen zuen. Eta euskaltzaindiak zeukan definituta euskara morfologian eta lexiko mailan, eta orduan zuzenek lagundu zigun guztioi, idazterakoan duda horiek errez konpontzen. Oso polita da. Eta batua definituta egotea zuentzako abantaila bat izango zen. Ikaragarria. Eta hori guk ikusten dugu, prozesu bera ez da berdina beste hizkuntzetan. Irlandera, Irish. Ez daukate definituta estandar bat guk hemen daukagun bezala. 3 edo erabiltzen dituzte. Occitaniera. Azken 5 urtetan ibili gara haiekin lanean, elbiarrekoek egiten dituzte oso lan polita, euskararako egin ditugun gauzak occitanierarekin egiteko. Baina hor daukate problema bat. Occitaniera dago hemengoa, Gaskoiniakoa, eta gero dago Mediterraneo aldean badira beste bi bezea. Eta ez daukate oso ondo definituta estandar batua. Eta orduan, informatikak laguntzen du, baina euskararen kasuan guk
hori definituta eukita, zuk esan duzun bezala, oso ona izan zen, eta horrek ekarri du jendeak errezago idaztea euskaraz, eta hori euskararentzat oso ona izan da. Doktoratutza ere egingo zenun, Bai. Zergatik erabaki zenun doktoratutza egitea. Lehen esan dizudanarengatik. Etxetik neukan instinto hori, zaletasun hori, gauzak nola dabiltza, eta zer aldatu, zerbait ez badabil, zer egin behar da konpontzeko, eta doktoregoan hori egiten duzu. Zerbait nik irakasle etorri nintzanean hemen ona Donostiara, bazegoen irakasle aditu bat holako gauzetan. Hizkuntza nola landu ordenadoreekin. Felisa Verdejo. Eta aukera ezin hobea zen hori lantzeko. Egin nuen tesia, eta tesia izan ziren 5 urte edo, ez gehiago, 7 urte ibil nintzen. Garai hortan, gaur egunean tesi bat planteatzen da 3-4 urteetan egiteko. Baina zuzendariak esperientzia handia dauka tesiak definitzen, eta giroan, unibertsitatean, oso ondo definituta dago ze pauso eman behar diren, nola joan, eta ni ona etorri nintzanean informatika fakultatean, zenbat doktore zeuden informatika fakultatean? Gutxi. Berez zegoen bat. Baina justu urte horretan etorri ziren 3 gehiago, eta bat izan zen niri zuzendu zidana. Nire tesia zuzendu zidana Felisa Verdejo. Eta, orduan, ikerketa ez zegoen airean gaur bezala. Jendeak esaten zuen, unibertsitateko irakaslea baldin bazara, ze suerte. Ekainean bukatzen duzu, eta iraila arte ez daukazu lani, zelako ondo, hori 3 hilabetetan, baina suerte aikaragarria izan nuen, eta informatika fakultatera etorri nintzanean, kuadrilla bat egin genuen, hainbat irakasleen artean, oso importante. Ziren lankideak eta ziren lagunak. Alkarrekin joaten ginen festetara, eta alkarrekin joaten ginen bizikletaz ibiltzera, eta alkarrekin uztailean lan egiten genuen, baina ez gauza itxusietan, ez gure gustuko gauzan, ikerketan, guretzat ikerketa zan gustua. Eta hortik atera zan zuzen, hortik atera zan isa. Giro ezin hobe horretatik. Bai. Eta ikerketan oso jende gutxi biltzen zanean, gu ginen persona bitxiak, persona arraroak. Guri gustatzen zitzaigun. Eta uztailean eskenuen oporra hartzen. Lanetan genuen. Eta uztailean joaten ginen Udako Euskal Unibertsitatera, Larraonara. Eta hori izan berdina. Hori izan uztailean lanean, baina lanean gustora. UEUko zuzendaria izatea ere tokatu zaizue. Bai, tokatu zait. Azkeneko 5 urtetan egon naiz. 3 urtetarako onartu nuen, baina... Onartu. Hori da, baina laugarrenean zaila zan aurkitzea beste persona bat, eta azkenean 5. bukatutanean aurkitu dugu persona ezin hobea. Zer da UEU? UEU. Ni badakite baina jende badago eta bienak eta zer da UEU? UEU da Oskorri kantatzen zuen.
arrainak ura eta euskarak behar du bere unibertsitatea. Arrainak ura behar duen moduan, euskarak behar du bere unibertsitatea. Unibertsitatea izan behar da toki bat non eragiten da, non dinamizatzen da hizkuntza, jakintza, eta oso importantea da guretzat hori ere euskaraz egin ahal izatea. Bueltatzen naiz lehen esan dudan, nire aitak, nire amak, ikasketa primarioa bakarrik egiten zuten. Euskal Herrian, garai hartan, orain dela 50 urte, zan ohikoa unibertsitatera joatea, ez zan ohikoa 18 urtera arte lan egitea. Nire gurasoak 13-14 urte bete eta lanera, eta hori egiten zuten gehienek. Gaur egunean, 18 urteko asko eta asko unibertsitatera joaten dira. Eta lanbide heziketan ere, superando. Formazioa handia egiten da. Garai hartan ez. Eta zergatik, Euskal Herrian unibertsitaterik ez da egon. Orain dela 50 urte. Laurogeian sortu zen arkiu, Hori da. Lehenago zegoen zientzi fakultatea, nikan ikasi nuen. Orduan, ez zegoen unibertsitaterik eta are gutxiago unibertsitatean euskararen erabilera zero zen. Oso gutxi. Eta batua egin eta gero, 1978an batua onartzen da. Arrakasta ikaragarria. Historikoki hori oso pauso importante izan zen. Baina hortik 10 urtera, hortik 5 urtera, batzuk konturatu ziren, batuari dinamika egin behar zaio. Animatu egin behar zen euskararen garapena. Eta unibertsitatea behar zela. Orduan, hor egon zen, belaunaldi miragarri bat. Oso jende inteligentea, azkarra eta euskara maite zutenak, eta haien artean hasi ziren euskara lantzen unibertsitatean. Hor dago Andoni Sagarna, hor dago Jose Etxebarria, hor dago hainbat jende. Eta hori izan zen, berriro, suerte handia eukizuela Euskal Herriak olako jende aurkitzeko. Eta gainera, jakin zuten egiten hori modu ulergarrian. Hori oso importantea. Lehen esan duguna itzulpen automatikoari buruz, zuk izan dezakezu jarri testu bat euskaraz eta ez du inok ulertzen. Baina euskara da. Baina, euki behar da errestasuna eta motibatu behar duzu ikasleak. Hori adibidez gertatu zen Bigarren Errepublika garaian, 1930ko hamarkadan unibertsitateko saioak egon ziren, baina orduan purismoa oso fuertea zen. Eta ez zuten ondo lortu asko zabaltzea, baina hori lortu zen. Eta UEU hori da. UEUn biltzen dira lankide guzti horiek, jende hori interesa daukana ikusten dute euskara ondo, baina euskara aurrera joateko egon behar da unibertsitatean. Eta orain arte. Orduan, eta oso importante, nik UEUra joaten nintzenean, lanera joaten ginen, baina lagun giro ikaragarria. Eta lan egiten genuen urte osoan zeharan gauzak aurkezteko, baina primeran pasatzen genuen. Horrela. Eta hori oso importantea da. Egindan lana ikaragarria izan da. Eta egin ahal izateko polita izan behar da. Sentitu behar duzu laguna dauzkazu. Eta disfrutatu egiten ari zagenarekin. Bai. Ezinbestekoa. Hori saiatzen nahi ikasketekin azukezinean ez beharretena egiten eta punto.
egin eta disfrutatu egiten ere zabenak. Nire asko gustatzen zen adibidez irakasle batek lan bat bidaltzen duenean. Lan bat egitenek pila bat gasten dut, igual azterketa baterako baina prestatzen. Eta gainera, egiten duzun lana, gero komentatzen duzu irakaslearekin. Hori da, eta iritzi ezberdinak eta asko gustatzen. Konpartitzen duzu irakaslearekin eta ikaskideekin, baina hori dauka zentzu ludiko bat. Hori, jende guztiaren txatez. Baina hori politxa da. Gogoratzen zara tesia defendatu zenuen egunaz. Nolakoa zen. 1988 eta ekainaren 6. Gogoratzen dut data. Eta eguna ere bai. Gau da, ekaina behartzen. Hoxe. Orain dela bilegu. Orain dela, orduan zenbat urte dira, 55 egun. Urte. 55 egun, 35 urte. 35 urte. Gaur bezalako beroa egingo zuen. Eta nola gogoratzen duzu egun. Ondo, oso polita. Eta gainera, behitu, adibidez, orduko giro dura. Nik tesiko garapen guztia, lan guztia egin nuen erderaz. Felisa Berdejo zuzendaria, erdalduna zan. Eta tesian, egin genuen galderak eta erantzunak egiten zuen sistema bat. ChatGPT egiten duena, baina maila simple batean, orain dela 35 urte. Eta erderaz, dana erderaz, espainieraz. Eta momentu batean, idatzi behar nuen, aurkeztu behar nuen tesia erderaz bakarrik. Baina, fakultateko lagun kuadrilla beste irakasleok esan zuten. Kepa, egiten ari garen gauza guzti hauekin, hau ezin da. Eta denen artean lagundu zidaten dana itzultzen, nik gero antolatu behar nuen eta bat, baina gaur egunean itzultzaile automatiko ematen duen laguntza, eduki nuen nik irakasle lagunekin. Eta haiek erraztu zidaten lana, ni gero dana konpondu, zuzendu eta bat, eta tesia euskaraz ere aurkeztu nuen. Noski, 88an. Izan zan informatika fakultatean aurkeztu zan lehenengo tesia, noski, euskaraz. Teresa flipatzen egongo zen, ez? Bai. Da, oso talde potentea, lagun handiak, eta egin genituen nolako gauzak, horregatik. Oguruz, begoztuk, suposatzen dut, irakasle lanetan ere egon izan zarela ikasleekin informatika fakultatean, erretiratuta zaude, baina irakasle lanak oso gogoan edukiko dituzu, ez? Bai. Droga txiki bat da. Klase emotea. Baina batez ere lehen esan dugunarekin. Zu klasera bazoaz. Eta sentitzen baduzu bakarrik zaudela. Zuk hitz egiten duzu eta ikasleak handaude. Ez. Ni suerte ikidut eta normalean beti eman dut klase lehenengo mailan, bigarren mailan, eta programatzen irakasteko, konputagailuen programazioa irakasten, nola egin behar diren programak, lehenengo urratsak. Eta zuk sentitzea klase ematen duzunean, botatzen duzuna, jasotzen dala,
eta erantzuten dizutela, eta ikasten duzuela, edo nik baskotan esaten dudana. Bueno, eta gaur egin dugun ariketa hau, programatxo hau, joan zaitezke auzoko lagunekin komentatzera. Hau komentatu dezakezue lagunekin poteak hartzen. Poteak hartzen gauza polita egin dugulako. Eta zuek gauza izan zarete hori egiteko. Eta haiek esatea, jo, haietz, gaur egin ditugu ez dakit. Automatikako aztertzea ia hitz bat kapikua dan. Edo ez dakit zer. Eta zuek programatu duzue. Eta zuek egin da eta komunikazio hori da droga txiki bat. Kepa, baina batez ere igual esan ditazue, baina irakasle lanetan batez ere zein lantzen zenun helburua nolabait esateko. Hori, programatzen. Osea, nik ibili naiz lehenengo mailakoekin eta azken urtekoekin. Lehenengo mailan irakasten nuen programak egiten, lehenengo programa simpleak, eta azken kursuan irakasten nuen hizkuntza teknologia. Hori, itzulpen automatikoa, morfologia, zuzen egiteko, ze aplikazio dauden hizkuntza teknologian eta hori guztia. Eta gero beste batzutan ja irakatsi dut zeo zer doktorego ikastaroetan ere bai. Hortan ere bai. Kepa, jubilatuta zaude, zer ondo, zer egitea gustatzen zaizu zure denbora librean. Nola, zer gustatzen zaidan? Egitea zure denbora librean. Dana kontatu behar ditut. Azuko dira? Zeratu? Betidanik gustatu zaite dantza egitea. Bai, dantzaria izan nintzen, hori fisika ikasi nuen bitartean dantzaria izan nintzen, eta ni dantzaria naiz. 65 urtekin eta dantzaria naiz ere. Sentitzen dudalako dantza dela, musika dagoenean hankak mobitu eta interakzionatzea lagunekin. Hori asko gustatzen zen. Dantzatzen dut. Hoixe da, ze opario da musika, baietz. Eta da modu bat albokoarekin interakzionatzeko. Lehen esan dugun bezala, eztabaida hori, lan bat egitea eta hori oso politia da. Gustatzen zait asko mendia, gustatzen zait asko bizikletaz ibiltzea, eta hor da nire bizio txiki bat da hori. Etxetik lanera daukat ordu erdiko bidea bizikletaz. Orduan daramat 40 urte lanera joaten bizikletaz. Eta umeak eta izan direnean, egunero joan da etorri. Hau da, egunero egiten dut ni bizikletaz, noiz bai kalkulatu nuen, igual 25 kilometro. Eta hau da, kirola egitea, baina eguneroko jardueran txertatuta. Hola! Osasuna. Denbora librean gustatzen zait ere irakurtzea. Euskara ikastean niretzat izan zen joku ikaragarria. Txikitan ez zenekien edo bai? Enekien ez ni hasi nintzen euskara ikasten unibertsitatera joan, baina urte bete lehenago. Ni beti kontatzen dut anekdota moduan txiste bat kontatu zidaten nonbait eta txistea ulertu ahal izateko 14 urte edukiko nituen edo aldez aurretik azaldu zidaten zer esan nahi zuen eskerrik asko. Adibidez, punto. Baina euskara ikastea izan zen ludikoa, benetan. Eta ikasten, egon nintzen Bermeoko
baserri batean mintxa praktika egiten, Gutxitatu. bedarra mosten, moduko. Gutxitatu bidea, kepa. Ze jende majoa. Oraindik daukat harremana haiekin. Ze jende txintxua, majoa, zenbat eman diate. Eta gero Leioan ere, unibertsitatean, kuadrilla egin genuen, hor asko, aurkitu nuen praktikatzeko, superimportante. Unibertsitatean errezagoa zen, eta gero Larraona. Larraona zen, hori da, urtean zehar, 2 aste, mintxa praktika, eta primeran pasatzen, gauza superinteresgarriak entzuten, egiten, hoxe. Ze musika entzuten duzukepa? Pixka denetarik, eta adibidez, ikaragarri gustatzen zait, Tapia, Joseba Tapia, baina denetarik ikusten dut, hori esan behar bada ere, Elton John esan behar bada, Elton John, eta esan behar da John Denver, John Denver, eta esan behar bada Gatibu eta bai, oskorri daukar landutanik, da nire belaunaldi hori dauka super landutan. Zugo belaunaldikoa da gainera, ez? Oizko, baina galdetu nahi nizun mundu polit nahi kultura eder honetan zure kezkak izango dituzu normala den bezala, zentzuk izan daitezke loagentzen dizuten mamu horiek. Mundu kulturalean eta Kezkak. Kezkak gerran gaudela. Gerran gaudela. Eta gerra sartzen danean, momentu batean, pensatzea eta razonatzeak ez daukatokirik. Eta esaten zuten, ez arrazoirik ez gauzak egin behar horrela gerran gaudelako. Eta hori ni asko tristatzen da. Eta momentu honetan gerran gaude. Eta diru asko doa horretara eta ez doa beste gauza batzuetarako. Kezkak positiboagoan asko landu egin dut. Guk euskararekin hizkuntza teknologiarekin egin duguna beste hizkuntza batzuekin ere egitea, laguntzea. Eta gure taldean izan ditugu harremanak Peruko jendearekin, Boliviako jendearekin. Lan egin dugu asko Galiziakoekin, Katalanekin. Nonbait da bizitzeko filosofia bat, ez? Filosofia bat izan daiteke esatea, maila kulturalean inglesa dago. Dago Hollywood, dago Netflix, eta hori da erreferentzia, eta munduko beste guztiok egin behar duguna da hortik edan. Horrekin disfrutatu eta asimilatu. Edo egin dezakeguna da txikion artxipielagoa, eta gure artean ondo moldatu, eta denon artean elkartrukatu gure kultura gorakintza, eta beti gora sortzea, eta ez beste bezala ingelesetik hartu ingelesetik eta mundu osora eraman kultura. Ez txikien kultura batu, eta hori da nire kezka bat. Ni ustez hori da filosofia aritzeko zerbait, eta hainbatetan aritu izan gara horretan, eta polita da. Kepa, milioi bat eskero beneta momentua oparitzea gaitik. Eta zuri ere bai, gustora egiten dugulako filosofia eta antropologia. Eta informatika egongo gara, ikusiko gara,
Horixe. Eta gauza horiegi buruz hitz egitea ez da aspergarri, da bizitzarako tresnak hartzea eta hoxe. Agur! Agur, mila esker.